Eskerrik asko, legebiltzarburu anderea, egun hon legebiltzarkide guztioi. Eztabaida sartu baino lehen, esan behar dut, legez besteko proposamen erdibideko testu bat dagoela, Alderdi Sozialistarekin sinatuta, ondinoz deko zuela testu hori, baina momentu batetik bestera bananduko dela testu hori. Jende xumeak, herri txikietan, langintza sotiletan, mundua irauli dezake. Ez naiz hain harro, pentsetako gaur mundua ekimen honekin aldatuko dugunik. Baizik eta gaur herri txiki honetako legebiltzar txiki honetan, gauza aldatzen hasteko urrats txiki bat eman dezakegula. Klabea den sektore batean, hainbat pertsonentzako eta hainbat enpresentzako klabe den sektore batean, alegia energia elektrikoaren sektorean, estatu mailan hartzen diren neurrien aurrean, bi gauza egin ahal genituen. Besoak gurutzetuta geratu eta kritikatzeko moduko neurriak direlako, edo saiatzen gure eskuetan dekogun tresnekin egoera hori aldatzen. Bigarren klabe horretan, bigarren asmo horrekin sartu genuen sartutako legez besteko proposamena. Eta lehenengo momentutik argi utzi gura dugu zeintzuk diren gure asmoak ekimen honekin. Energia elektrikoaren ereduaren inguruan lantalde bat eskatzerakoan. Eta zer nahi dugu? Nahi duguna da, gaur existitzen den eredu energetikoa goitik bera aldatzea. Eta nahi dugu hasi aldaketa hori eredu elektrikotik. Kontzienten gara, eredu elektrikoa guzti zentralizatuta dagoen eredu bat dela. Zentralismo politikoa, Estatu espainolak nahi dituelako planifikazio tresna guztiak bere eskuan edukitzea, zentralismoa ekoizpenean, oligopolio osatzen duten 5 enpresentzako bideratuta dagoen ekoizpena, Endesa, Iberdrola, Gas Natural Fenosa, HC Energia eta E.ON Espainia, horrek direk UNESAren oligopolioa osatzen duten enpresak, zentralismoa ere energiaren garraioan, kasu honetan monopolio bategaz, Red Eléctrica Espainolak dekon monopolioarekin, eta zentralismoa elektrizitatea merkaturatzeko orduan, kasu honetan ere, oligopolioa osatzen duten lehen aipatutako 5 enpresen mesedetarako kasu honetan ere. Beraz, ezagutzen gaituzuenez, nahiko argi edukiko duzuen nahi duguna dela zentralismo horrekin apurtzea. Baina ez soilik buru jabetza ikuspuntu batetik, naiz eta alde honetatik ere aldatzea nahi dugu eredu hori. Baizik eta ingurumen aldetik ere, eredu zentralista horrek dakartzan ondorioak jasanezinak direlako ingurumentzako, eta era berean, zentralismo horrek askotan sekretismoa ere dakarrelako. Eta sekretismo horrekin bukatu nahi dugu ere. Gaur egun, herritarrek daukaten informazioa faktura elektrikoaren inguruan oso urria delako, eta daukatena, gainera, ez dute zuzenean erakunde publikoetatik lortzen. Lehen esan dudan bezala, gaur egungo eredua definitzelako orduan, zentralismoa baldin bada hitz klabea, guretzako, energia berriztagarriak eta ekoizpen banatua dira zentralismo hori gainditzeko hitz klabeak ere. Energia berriztagarriak era banatu batean ekoizten eta ekoizpena ahalik eta gehien kontsumora hurbiltzen, erregai fosiletan oinarritzen den eredu jasanezina gainditzeko alternatiba bakarra delako. Ez dakit lantaldearen lana bukatzerakoan gure helburuak betoko diren ala ez. Ikusteke dago hori, baina behintzat lortzen badugu herritarrei, gizarteari oro har, gai honetaz informazio gehiago helaraztea, helburu txiki hori lortuko bagenuke behintzat pozik egongo ginateke. Porque si por lo menos conseguimos dar una herramienta de empoderamiento más a la ciudadanía en un tema tan opaco como el sistema eléctrico, algo habremos conseguido con este grupo de trabajo, con esta ponencia. Si logramos que la ciudadanía, cuando aprieta un interruptor, sepa cuál es el coste verdadero de esa acción, algo habremos logrado. Porque ante falacias tales como que la nueva reforma energética eléctrica del Estado español es para pagar el déficit de tarifa
o que ese déficit de tarifa, que asciende a más de 26.000 millones de euros, está provocado por las primas a las renovables, ante falacias de tal tamaño, la mejor herramienta para luchar contra ellas es la información, empoderar a la ciudadanía e informar a la ciudadanía. La información sobre cuál es la realidad de ese déficit de tarifa, que no es la diferencia entre los costes reales de una producción eléctrica y los ingresos que existen en ese sistema, sino que se basa en unos costes asumidos en beneficio de unas cuantas empresas, decisiones políticas a lo largo de muchos años por una serie de partidos políticos. Costes como la moratoria nuclear, las primas al carbón estatal, el mantenimiento de una red de transporte ineficiente y sí, también las primas a las renovables, porque en pleno siglo XXI, en España, cuando en todo el mundo se preconiza una apuesta por las renovables como la herramienta más eficaz de lucha contra el cambio climático, en el sistema español, para que esas energías renovables, para que esos modos de producción renovables sean competitivos con otras fuentes de producción mucho más contaminantes, como la nuclear o el carbón o el gas, hay que primarla, porque durante años los costes medioambientales de la nuclear y el carbón, para que esas fuentes de producción sean competitivas, las hemos pagado entre todos y todas. Eta horrek jendeak jakin egin behar du. Berdin dela, argindarra gehiago edo gutxiago kontsumitzea, edo etxeetan edo enpresetan. Bere fakturetan erabaki politikoak direla eta beti koste fijo batzuk ordainduko dietela enpresa konkretu batzuei. Beraz, gauza guzti horiek eta beste hainbat ustelkeria argira ateratzeko lortzen badugu, helburu txiki bat lortuko genuke behintzat. Naiz eta lehen esan dudan bezalaxe, gure helburu nagusiena 100% energia berriztagarrien ekoizpen banatuan oinarritzen den eredu elektrikoa lortzea den. Kontziente gara, gaur lantaldea eratzeari bai bozkatuko dugunok, ez ditugula helburu berdinak edo abiadura berdina konpartitzen gai honetan. Baina tira, gaur behintzat, adostasuna baldin badago, urratz bada. Eta badakizue, Galeanok zer esaten zuen. Utopia tokitan dago. Haratago bi urrats egin eta lekutan dakuzagu. Zertarako utopia orduan? Horretarako ibiltzeko alegia. Gaur, gai honetan ibiltzen hasten gara. Non bukatuko dugu? Ikusteke dago. Gaur, lantalde honeri bai esaten diogunen artean, ikusiko dugu. Eta lantaldean parte hartuko dugunen artean, ikusiko dugu nora heltzen garen. Besterik ez. Eskerrik asko, maeztu jauna. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara pasatuz.